Pintxo bebe bigarren kaletik, Lutxana be hirugarren kaletik eta Zierbana juvenil maskulino laugarren kaletik hartu estatzak. Lutxana, proba. Stop circulaciones. Un segundo. Bigarren txandako denborak, Izuntza be, Emeretzi, 55, 88, 19, 55, 88, Ondarru, Emeretzi, Amabi, 23, 19, 12, 33, Arkote, Amazortzi, 57, 97, 18, 47, 67, Izuntza A, Emeretzi, 27, 86, 19, 37, 96, Mundaka, 21, 22, 21, 22, 82. Oraina dela etorkizunaren lehenaldia esan zenidan, baina endazaia dena apurtzea musu batekin agurtzea amaiera batekin hasiera bat dator, baina ez zaude hor ondoan nirekin gure argazki guztiak putzu baten guztiak bidean zehar atzean utzi behar dena amaitu da musu batekin. Musu bakar batekin.
ezazu orain amets urdinotan zerurik ikusten ez den une bakoitzean laino marduloiek estalirik dute azten ez dudan zure begien kolorea. Geldirik dagoen nire erlojuak ordu zehatza ematen du egunean betan ulertzen al nauzu saiatzen naizela gauzak ondo egiten baina Pasamortuaren erdi-erdian bihotsak hamakabita estankia garriak dituen Antartika dena dut egiten alderantziz anetu netik ez darez Bigarren plano baten berak, Getxo B, Zortzi, 29, 8.29, El Antxobe B, Zazpi, 44, 7.44, Lutxana B, Zortzi, 42, 8.42, Yerbana, juvenil masculino, Zazpi, 44, 7.54. Pasamortuaren erdi-erdian Jotikat dena da zinema Pinuen abaia Trabelinak zugana darama Etxera noiz Eduko zen
bestalde zartuta oso ikusi dut nire isla zure esperantza nora raio naiz Amabi berrogeita bederatzi, 12:49. El Anxove B, Amaika berrogeita hiru, 11:43. Luchana B, Amairu 06, 13:06. Hierbana juvenil masculino, Amabi 0 12:01. Revisoreak ez nau ikusi bileterik ez nerama. Nago los últimos begietan listorrak, begietan listorrak.
hirugarren txandako denborak getxo ber amazazpi amaika, 17-11. El Antxobe B, amabos, berrogeita mairu, hogeita amabos, 15-53-35. Luchana B, amazazpi, berrogeita bi, berrogeita amasei, 17-42-56. Ciervena juvenil masculino, amasei, hogeita bat, hogeita sortzi, 16-21-28. Luchana lehenengo kaletik, el Antxobea bigarren kaletik, getxoa laugarren kaletik, eta Itsasoko Amaze bosgarren kaletik. Embarcaciones de la cuarta tanda vayan cogiendo estancia. Luchana A, el Antxobea, getxoa, Itsasoko Amaze. Stop tripulaciones, bandera blanca. Hoy segundo. Bueltatzeko arriskua Hala ere gaur ezin dut Edo ezin behar izango nuke bintzat Enintzen irten behar Enintzen irten behar Berdinak gertatzen zait azkenean etxean izango aiz burua galdu ondoren lauan ketara etxera itzuli naiz Enintzen irten behar Enintzen irten behar Berdinak gertatzen zait beti azkenean Enintzen
lehenengo ziabogako denborak, Lutxana, 3:41, 3:51, el Antxobea, 3:18, 3:38, Getxoa, 3:11, 3:31, Itsasoko Amate, 3:15, 3:35. Euritxuaiek ohe barrenean igarotzen genituen. Ez dakit zer gertatu den gure artean, ea zer dioen kutxabeltzak. Maitatzea baino ederragoa, maitatua sentitzea zen. Orain berriz ez zaitut ikusten, begiratzen dizudanean. Galdu batek bihotza zulatu, eta dolustutzen ari naiz. Gaur egun hemen ondoan zaudela, bakarrik nago zurekin. Aurkituko ez dudanaren bila, kaletik nora ezean. Itxudenak ez du ezer ikusten, edo dena beltza ikusten du. Ziabogako denborak, Lutxana 8:33, 8:23, el Antxobea 8:03, 8:03, Getxoa 7:40, 7:40, Itsasoko Amate 7:54, 7:54.
amabi hogeita bederatzi, 12-29. El antxobea amabi amar, 12-10. Getxoa amaika hogeita amasei, 11-36. Itxasoko amaze amaika berrogeita sei, 11-46. Azkentzan dako denborak, Lutxana, Amazazpi, 0-2, Irurogeita 2, 17-02, 62. El Antxobea, Amasei, Berrogeita 2, Laurogeita Amabi, 16-42, 92. Getxoa, Amabos, Berrogeita 2, Berrogeita Bar, 15-42, 41. Itxasoko Amaze, Amasei, 0-2, Laurogeita Mairu, 16-03, 93.